aditz partizipioari ezkero egitura erantziz gero, baldintza jokatu gabea lortuko dugu. Hori bai, egitura hori baiezko perpausekin baino ez da erabiltzen. Ahal izan ezkero, ekarri, ezin jo betorriko zaigu margoa bukatzeko. Saiatuko naiz. Libre izan ezkero, han izango nauzu bostetarako. Bestela, zazpietan izan beharko du. Ez nahastu, ezkero baldintzazkoa eta nezkero kausazkoa. Hemen zauden ezkero, erakutsi egingo dizut. Hemen egon ezkero, erakutsiko nioke. Aditz partizipioari, ezik edo ezean partikulak erantziz lortutako egiturarekin, ezezko, baldintzazko, perpausak egin ahal izango ditugu. Trenik egon ezik, oinez joango naiz. Trenik ez badago, oinez joango zarela esan nahi duzu, ezta? Bai. Beharrezkoa izan ezean, hobe da etzirako ustea. Beharrezkoa espada, hobe dela etzirako guztea esan nahi duzu, ezta? Bai. Pelok jakin ezean, ez dut uste beste inork jakingo duenik. Pelok izpadaki, ez duzula uste beste inork jakingo duenik, esan nahi duzu. Bai, horixe esan nahi dut. Ezean eta ezik egituretatik hainbat esapide sortu dira. Hau izan ezik, gainerako guztiak nireak dira. Hori salbu, gainerako guztiak zureak direla esan nahi duzu? Bai. Besterik ezean, zurekin ezkonduko nintzateke. Besterik ez badago, nirekin ezkonduko zinatekeela esan nahi duzu? Bai. Zu bai adizkin handiak, Koldo. Baldintzan eta ondorioan, aditz edo ekintza bera adierazten denean erabiltzen da pantailako egitura. Baina ni, inorekin eskontzekotan, gorkarekin eskonduko nintzateke udaberrian. Ondorioak adierazitako ekintza, baldintzak adierazitakoa baino lehen gertatzen denean ere bai. Udaberrian ezkontzekotan, gutxienez, urtebete lehenago itzegin beharko duzu jatetxekoekin. Gogoan izan, zekotan egituraren azpian, nahi edo behar dagoela. Kontatuko dizut, baina inori ez esatekotan. Ulertzen dut. Kontatuko didazu, baina inori ez esatea nahi duzu, ezta? Bai. Egitekotan, neure modura egingo dut. Egin behar baduzu, zeure modura egingo duzu. Bai, hori da. Zera nominalizazioak badu baldintza adierazteko gaitasuna ere. Zgeroren antzekoa da esanaian eta erabileran, eta iraganeko baldintza hipotetikoaren ordez erabiltzen da. Hori jakitera, ni ere nintzatek etorriko. Hori jakin izan banu, ni ere nintzatek etorriko. Hori jakinez gero, ni ere nintzatek etorriko. Beste lanbide bat aukeratuko nukeen, hau hain nekagarria zela jakitera. Beste lanbide bat aukeratuko nukeen, hau hain nekagarria zela jakin izan banu. Beste lanbide bat aukeratuko nukeen, hau hain nekagarria zela jakinez gero.